euskeraz hitz egiteko eta ongi pasatzeko, solas laguna egitasmoak antolatzen dituen ekintzak oso aukera onak dira. Hemen Ana Aroztegi gurekin dugu, dena horren inguruan eta kurtsoa nola joaten ari den horren inguruan aritzeko. Ongi etorri. Epa, mire esker. Zer modu zaude? Ongi, ongi. Ongi. Bueno, kontai guzu, ze orain otsailean ekintza asko antolatu dituzu, ez? Bai, hori da, solas lagunak, asteroko saioaz gain, hilebetean behi saiatzen gara saio osagarri bat antolatzen, hau da, bertze ekintza desberdin bat. Eta adibidez, guk ikasturtea irailan hasten dugu, eta bueno, komunikazio kanpaina eta gero, azaroan antolatu zen lehenengo saio osagarria, hau solas poteoa izan zena eta beran burutu zen. Bigarrena izan genuen abenduan nintzodroma, hau Lesakan egin zena. Eta orain izango dugu hirugarrena, otsailan egingo dena, bueno, urtarrilan hasi ginen antolatzen, baina otsailan burutuko dena. Eta hau euskalkide izango dugu. Eta zertan datza? Bueno, euskalkideen egitasmoa da, ba, inguruko zaharretxetara hurbiltzea, eta bertako xaharrekin elkartzea, bai inguru betean. Eta azkenean xaharrekin solasean, ba, beraien bizipenak entzutea, beraien bizipena horietatik ikastea, bertako mintza moldeiatorrak ikastea ere bai, eta azkenean esperientzia pixke eta euskara solasteko bertzeren mugue sortzea ere bai. Hola. Eta azkenean ere, bueno, beraien espresioak eta ez da berdin nola hitz egiten duen zar batek eta gazte batek, ez? Hori da, azkenean da, bez, bera, mintza moldeiatorroiei ikastea eta hitz egoki betzuk hartzea, eta hola. Eta gauza gehiago, ez? Bai, bueno, hau, euskalkide, aurten Donezteben eta Elizondon egingo da. Eta Elizondon, hasiko gara hortzilere unten, otsailak 16an, urrengoa izango dugu otsailako 23an, eta azkena martxoak 2an. Hau, egitasmo hau, orain dela aste bat hasi beharko zen, baina, bueno, arazo txiki baten ondorioz, ba, beranduxago hasiko gara, eta ondorioz, aste bat beranduago ere bai akitu. Eta hau, hortziletan izango dugu, atxaldeko bortzetatik 6etara. Eta, hoxe, bitartean, xarrekin berendatzeko aukera izango dugu ere bai. Duen Esteben berriz, egingo dugu otsailak 17an eta 24an, hau launbetetan izango da, goizeko 11etatik 12etara. Eta bertan ere bai, ba, zerbait pikatzeko izango dugu, eta ere bai, solasteko aukera. Eta guzti hau berrikuntza alda edo urtero egiten den zerbait? Ez, urtero egiten den zerbait da, orain arte egin da Elizondon taberan, eta aurten egingo da Don Esteben eta Elizondon. Eta nola, bueno, nola, ze nolako erantzuna izaten du ekintza honek? Ba, negi da, arrakastatxo izaten dela, eta jendeak parte hartu duela, eta aurten ere bai arrasongi gabiltza, jendeak izen eman du, eta gustora zentzu hortan. Eta zaharrak ere solas lagunak dira edo... Ez, zaharrak dira animatzen direnak ba, guri ekintza burutual izateko gurekin elkartzera, beraiek egoten dira zaharretxetan, egoitzetan, eta bueno, guk joaten gara, animatzen txugu, aber nahi duten gurekin bildu, eta beraiek pres egoten dira, eta alde hortatik gustora. Ondo pasatzen dute. Hori da, bai, bai, beraien dako ere bai azkenean aberasgarri da, ba, guri beraien historioiek kontatu alizatea eta guk interes hori izatea ere bai. Bai, bai, eze, bai, markatu. Na, ez hori, nahi nuen komentatu ere bai, atzen zaitela artea, Elizondon joango garela zaharretxera, Francisco Joaquin Iriarte zaharretxera, eta Don Esteben zaharretxerik ez dagonez, joango elkartuko gara Santa Lucia plaza parean dagoen herriko etxean. Horre elkartuko gara. Baina, nola joaten den. Horrein arte, kurtsua nola joan da? Ongi, bai, arras ongi. Ere bai, ganden urtean bezala segitzen dugu, gutxi gara bera, egun solas lagun inguru gaude, eta ongi, gustora, gustora. Eta jende berria? Bai, haude urtero segitzen dutenak, eta bai, jende berria ere bai sartu da, eta ongi, bai, ongi, arras ongi. Bueno, eta horrein dik, gauzak gehiago egiteko aukera ere badago, ez? Bai. Bueno, euskalkide eta gero, urrengo saioa izango dugu mintzatxotx izango dena. Hemen, Lesakako Linduren Borda sagardotegira hurbilduko gara, eta bertan elkartuko gara Iruñarriko eta Izarbeiarko mintzakide,
Baztan, Bortziri eta Malerrikako solas lagunak, eta Irun, Donosti eta Hondarribiko mintza lagunak. Hau da, ba, eskualde diferentetako solas lagun guztiak elkartuko gara. Eta hau, martxoan Iruan izango da Lesakan. Sagardotegira joateko, garraio zerbitzua antolatu dugu, eta Lizondoko plazatik, adibidez, pasatuko da ordu batak eta kuartotan, eta Donestebetik, autobus geltokitik pasatuko da bi ordeko egutiten. Eta bero, bueno, izen ematean arabera, ba, egitaldira geldialdi desberdine. Momentuz, finkatutugu bi toki horiek, baina, bueno, oainik izen ematen alda, eta orduan, joango gara zehazten, hori ere bai. Eta edo nor joan daiteke? Bai, saio osagarri hauek antolatzen ditu solas lagunak, baina, bueno, erran behar da, irekiak daudela, gure baldintza bakarra euskera solastea dela, orduan edozein etortzen aldela, bai, solas lagunan da bilen edo edozein herritar, haizik gure baldintza bakarra da euskera solastea, orduan edozein animatzen alda. Eta gero ongi pasatzea. Ba, hori beti. Gainera, hori sagardotegi bat euskal, bueno, dekoraturik hoberena, ez? Bai, gainera beti edariek ere bai laguntzen du, askatzeko eta baditugun lotxa horiek edo galtzeko. Bai, solasteko bikain. Bai. Eta hau ere beti egiten den zerbait alda edo aurtengoa? Ez, sagardotegi ere bai urtero egiten den zerbait da, ere bai arras ongi funtzionatzen du, azkenean, bueno, ongi funtzionatzen duten ekintzak, ba urtero burutzen dira. Orduan, honek ere bai arras ongi funtzionatzen du, eta orduan aurrera. Eta gero beste taldeekin elkartzea, ze nolakoa da? Bai, solas lagunen aldetik, guk erraten du arrasa berazgarria dela, beraiek ere bai komentatzen dute, baina, ba ez, azkenean, beraien taldeaz gain batzuk etortzen dira euskara solastera bakarrik. Orduan, eta talde hortan bakarrik igual solasten aldute. Orduan, batzuntza eta berazgarria da, eta talde horretaz gain ezagutzen dute jende gehiago euskara solastu alizateko. Orduan, ba, bertzegun batean, joaten badira adibidez Elizondora, eta ahi, ba, solas lagun berri bat ikusten dute. Eta sortzen da bertze aukera bat euskara solasteko adibidez. Eta nola antolatzen da guzti hau? Bueno, adiez, sagardotegia antolatzen dugu inguruko koordinatzaile guztie, denen artean antolatzen dugu. Azkenean pozik, ez? Bueno, ongi pasatzeko helburuarekin eta euskaraz egiteko, eta gainera arrakasta izaten duela badakizutenez. Bai, orduan aurrera. Eta, bueno, ere bai aipatu, sagardotegia eta autobusa, aipatuko ditu prezioa gutxi gora bera. Sagardotegia eta autobusa 16 euroan izango dela, eta garraiorik ez duenak behar, 30 euroan izango dela sagardotegiko menua. Hemen, orain dago izen ematea irekita, eta hiru modu daude izen emateko, bat izango dena telefonoz, solas lagunen txokora deituta, hau da, 610. 920-6-6-6 telefonora deituta, bigarren aukera izango da email bat idatzita, solaslaguna@topagunea.eus helbidera, eta hirugarren aukera izango zen internet bidez, online egitea. Lotura baten bitartez, eta adibidez lotura hau ikusteko, solaslagunaren blogean sartu, eta bertan agertzen da lotura, bertan klikatu, eta erreixa da egiara. Gero solas lagunen artean, ze hizkuntza maila dago guztiek, bueno, antzekoak dira guztiak edo... Denetarik dago, baina, bueno, solas lagunak duen baldintza bakarra, da, euskera solasteko gaitasun minimoa izatea. Orduan, ulertu, denek ulertze dute, eta orduan, poiki-poiki, batzuk hasten dire maila baxuxagoan, ikasten, eta bertzeatzuk ja badute errestasuna solasteko, eta horiek ja, baina denetari dago. Azkenean, evoluzio bat izaten da ikasturte hasieratik bukaerara ere bai, orduan den aldatzen joaten da. Hori galdetu behar nizun, nabaritzen da hasieratik amaierara? Bai, ni ez nahiz beraiekin astero elkartzen, ni bisitak egiten ibiltzen naiz, hiru zonaldeak koordinatzen ibiltzen naiz, orduan ez nahiz astero elkartzen taldeekin, baina bai ikasturte hasieratik bukaerara ematen dela, bai, bai. Eta beraiek ere bai errate dutea azkenean. Bueno, hau ez da zure lehendabiziko aldia hemen, baina agian elkarrizketa hori ikusi ez duten entzat, zer da solas laguna?
Bueno, solas laguna da euskera solasteko nere umoak eskaintzen duen egitasmo bat, bai, hori da, baztan, Malarreka eta Bortziritan, eta solas laguna biltzen dira talde txikitan, 4, 5, 6 pertsona inguru, eta bertan egoten da euskeraz ongi badakien pertsona bat, guk bide laguna deitzen dioguna, eta bertzeak euskera praktikatu nahi dutenak, hauek bidelariak izango direnak. Orduan, denen artean sortzen dira elkarrizketa batzuk, eta bueno, momentu puntual batzutan ba, horre egoten da bide laguna laguntzeko bidelariari ba, zerbait etzaiolek ataitzen edo. Beti aipatu behar da, bide lagunak ez direla irakasleak, laguntzeko daudela. Ikasteko ba, euskaltegiak eta holako tokiek daude. Eta nola sortu zen ekimena? Bueno, Solas Laguna ekimena sortu zen 2009-2010 ikasturtean, 8 urte baditu martxan, eta hori da, sortu zen azkenean gu joaten gara euskaltegietara euskaraz ikastera, eta azkenean ikasi, arrasongi ikasten dugu teoria, baina gero handitzetan praktika falta dugu. Azkenean, eta hola sortu zen, praktika hori naizela, orduan hasi ziren talde txikitan elkartzen, eta gero ikusi zen talde txiki horrek ba, behartzuela igual norbait laguntza bezala, eta orduan hasi ziren planteatzen bueno, euskaldun bat, euskaraz ongi badakien bat, hurbildu hartzela talde horietara, eta hola, eta gero talde txikiak egin bartzirela, denak solastu alizateko, eta hola, guti hori biti hola. Eta aldatu egin alda solas lagun kopurua hasi zenetik orain arte? Bai, urtero normalean goitzen joaten da, bai. Eta egiten diren ekintzak edo... Bai, hori da, ekintza batzuk berdinak dira, baina bertze batzuk joaten dire aldatzen. Hori da, ikasturtearen arabera. Eta ikasturtea, ikasturte normal bat, ekainera arte. Hori da, guk irailetik ekainea bitarte egiten dugu ikasturtea, gero udal deskantxo bezala hartzen dugu, eta gero irailan berriz hasten gara. Eta solas laguna izateko ere, izen emate epe bat aldago edo... Berez ez, berez bueno, gu komunikazio kanpaina urrian egiten dugu, eta berez hor da izen emateko aukera dagona, baina bueno, erran behar da urtean zehar ere bai aukera duela edo zeinek izen emateko. Orduan beti daudela irekiak, solas lagunen txokora deituta, idatzita, edo hurbilduta. Edo zonaldeko euskaltegietara hurbildu, edo euskara zerbitzutara, eta beraiek ere bai errangozatuten. Azkenean ekintzak bezala ez, edo nor gerturatu daitekela. Horixe, bai. Gure baldintza bakarra euskara solastea. Bueno, baina gogoratu behar dugu, adibidez batzuetarako bai inskribatu behar dela aurretik, ez? Bai, hori da, adibidez sagardotegira eta horrelako gauzak antolatzeko, bai izen emate bat behar dela aurretik, eta azkenean, ba, hau daudelako kopuru zehatz batutara mugatuak, orduan, ba, denez dago gure esku. Bai, behar dira, izen eman. Eta orduan, noiz arte, badaukagu aukera? Bai, adibidez, hori da, sagardotegira joateko, izena emateko aukera izango dugu otsailako 23 arte. Orduan, oraindik badago denbora, baina, bueno, nik gomidatzen dut, alik eta fitien izena emateko, eta atzentzeko eta izteko, ja. Bai, gainera oso erakargarria da, eh? Bai. Nahiko itxura ona dauka. Bai, egun pasa polita, zenan larun batu joango gara, bazkaltzera, eta ongi, polita. Gutxi gora bera zenbat pertsona elkartuko zarete? Momentu honetan 40 lagun gaude. Pentsatzen dut oraindik jendeak izena emango duela, beti bezala gu azkenekoak ibiltzen gara, baina orduan 50, 60 bat, bai, pentsatzen dut baietz. Sagardotegia beteko duzu, eh? Bai, giro polita sartuko da, bai, seguru nago. Eta bazkaria edo afaria? Bazkaria izango da, bai. Gero ere egun osoan zehar disfrutatzeko, ez? Bai. Hore, bazkalduko dugu, eta gero, bueno, eguraldiak laguntzen badugu, pote batzuk hartuko ditugu ere bai, eta gero, ja, buelta autobusean. Ba, primera, nana. Bale, eskerrik asko. Bai, ba, hori osongi pasa, bai, oso itxura ona dauka benetan, gero begiratuko dut. Eta hurrengora arte. Bale, zuri, mi esker.